Lehendabiziko mendate serio eta erabakigarriak hirugarrengo etapan ailegatuko dira. Zaldibian garrantzitsuenak. Aurrena gaintzaigo beharko dute. 2 kilometro pasatxoko mendatea da, gogorra. Bataz besteko penditza, 12tik gorakoa da. Baina artean helmugarako 36 kilometro inguru faltako direnez, seguraski erabakigarriagoa izango da Lazkao mendiko igoera. Lazkao mendik 2 arazo ditu, sarrera eta gogortasuna. Zaldibiarira ailegatu bezain pronto errepidea estutu egingo da, eta areta gehiago estutuko da zubia zeharkatzeko garaian. Elkarren ondoan oso txirrindulari gutxi kabituko dira, eta behin zubia zeharkatu bezain pronto, sekulako aldapariekin beharko diote. Penditzak handiak dira, 17 eta 20koak ere gainditu beharko dituzte. Zati gogor hori igotzeko gainera seguraski nahikoa izango dira 4 minutu eta erdi edo. Beraz ez dago ia betarik atzetik aurrera postu asko aurreratu alizateko. Kontutan hartuta, Lazkao mendi gainetik Beasainera 6 kilometro eskas faltako direla, Zaldibiko zubian gaizki kokatuta dagoen txirrendulariak eta igoerako lehendabiziko zatian esfortzu labur, baina esplosibo egiteko gaitasunik ez duenak, nekez lortuko du etapa honetan protagonista izatea.